Apirilean, Estela sindikatuak bigarren hezkuntzako oposizioen kontrako helegitea aurkeztu zuen. Gaur sindikatutik Amaia Zubieta dugu gurekin honen inguruko argibide guztiak emateko. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, eta ongetorri. Bueno, mila esker zuen gonbidapenagatik. Bueno, pues egia da, guk helegite bat aurkeztu genuen, zaila dela, oza, ez da inolaz ere deialdiaren aurka. Baizik eta horrek ez du bat ere baldintzatzen oposizioaren ibilbidea normaltasun osoz egiteko. Eta horrela aurkeztu genuen, noski, ez talka ez egiteko oposizioen deialdia. Baizik eta gu egin dugun helegitea jartzen duelako hortik aterako diren zerrenden kudeaketarako araudia izango dela orain indarrean ez dagoena. Guk eskatzen genuen mantentzea deialdia egin zen unean indarrean zegoenean. Zoritzarrez, tarte honetan, aurkeztu genuenetik ona aldaketak izan dira. Eta jarri ziren, departamentoa jarri dira araudi berria egiten, zegoen arriskoa bertan bera gelditzeko, ja zegoen epaia artikulo batzuen aurka, eta egin dituena dela beste dekretu berria, arautzeko, edo aginte foral berria, beste modu batean arautzeko. Zoritzarrez, araudi berria askoz okerragoa da orain indarrean dagoena baino. Eta orain indarrean dagoena ez da gure gustoko, ez da ere. 2016an gobernu berria sortu zenean, lehenengo gauza negoziatu nahi genuen sindikatuok zen araudiaren aldaketa, 2009an gerostikan indarrean zeuden deitzen genuena, o duguna, lehentasunezko zerrendan. Nun, azterketa, oposizioen azterketa gainditzen dutena, kokatzen dira lehenengo postuetan, eta atzean joaten direna gainontzeko guztia. Baina aprobatzen ez baduzun, ez da ere naiz eta urtetan eman administrazioan zure esperientzia ez dela kontutan hartzen. Eta orduan pasatzen direla gainontzeko guztiak zure aurrean. Agian zaila da ulertzeko ze konplexitatea duela hezkuntza sisteman eta aplikatzen dela batzutan hori gertatzen da beste tokietan. Baina hezkuntzan jendeak ez dago zerrenda batean, dago zerrenda askotan, badago titulazioan albideratzen duela lanpostu bat baino gehiago betetzeko, eta hori dena uztartzeko konplexitatea handia duela sisteman. Orduan ez dela ez dakite edo lanpostu 5 baterako ateratzen den zerrendak, edo posizioen ateratzen diren zerrendak askotan zaten duzula, agortu arte, ordezkapenak egiten dira zerrenda hortatik. Hezkuntza sistema askoz konplexuagoa dagoela, eta horregatik zarbidean, ordezkapenak egiteko zarbideak anitzak dira. Batzutan atera direla oposizioetatik, bestetan deialdi bereziak froga baten bitartez, bestetan merituen baremoen bitartez, hori dena homologatzeko bakarrik zirtalazart aldiro egiten denean oposizio bat, nun denok ez dute aukera berdinak prestatzeko, bere konziliazio problemengatik, baita ere lanzamagatik, ez daudela denok ez dutela jokatzen baldintza berberekin. Hori dela eta oso zaila da ulertzea kanpoan daudenei zerk eskatzen dugula edo zergatik gaudela horren aurka. Hala ere, une honetan administrazioak inposatu nahi diguna, da gutxi gora bera 2009an genuena, gutxi gora bera oraindik okerrago da, eta 2009an inposatu ziguna garai horretan bai Nafarroan UPNek eta bai beste erkidegoetan UPNek esaten zutelako merito eta kapazitatea neurtzeko modu bakarra zela azterketa bat gainditzea.
Eta hori dana nolabaiteko meprezoa izatea izandako esperientziari eta orduan horregatik esaten kontra egon garela. Une honetan, sindikatu guztian, une horretan, sindikatu guztiak greba egin genuen, astokeria iruditzen zitzaigulako. Eta indarrean egon zen 2009-tik 2016-ra. Hor, aldaketa bat egin zen, ez nahi genuen aldaketa, ezen inoren gustokoa, baina 2009-koa baino hobeto zela, eta orain inposatu nahi digutena, baina hobeto ere. Horregatik egiten genuen aldarrikapena zen, era honetan gutxienezko babesa eskainiko geniokela helegite honen bitartez. Zer gertatu den bitartean? Ez dela onartu gobernu berak jarritako helegitea epaiaren aurka eta derrigorrez egin behar duten beste araua. Orduan erabaki hartuta dago. Erabaki hartuta dago eta gainera gure zoritzarrez baitare gure helegitea errekorrido handia ez duela. Tarte honetan, apirilean 26-tik ona, maiatzaren egun batzu beranduxago iritsi delako kasazio epaitegitik esanez ezela onartzen gobernuaren helegitea eta beste araudi berri bat egin behar zen bai ala bai. Orduan, oso egoera tamalgarrian gaudela. Alde batetik orain aurkeztuko direnak dutela, oposizioetara aurkezten direnak, bi azterketa bituztela, bat teoriko, bai praktikoak, baina teorikoa gainditzen ez baduzun, erabat memoristikoa den azterketa ezin duzula pasatu bigarren fasera. Eta orduan konkurso oposizioa izan arren, oposizioa gainditzen ez baduzun ez duzula batzen baita ere esperientziaren urteak. Gainera, hori azkenean esperientzia ez da bakarrik bakoitzak lortu duena bere buruaren gain ikasi duzula eta baizik eta ere ekarpenak egin diozula erkidegoari, ez? Noski, zan edo jendeak lan egin duela batzuk urte askotan ere, askotan zehar lan egin dutela baldintzak azkarrekin, Nafarro osoako zeharkatzen toki batetik bestera, lan prekarioetan, jendeak igual hasten da, ordezkapen batekin, gero beste bat, gero lortzen duela igual lanaldi erdia, gero bizka gehiago, eta esperientzia nolabait utzune egiten duzunean edo hola, iristen zarenean lan balditzan erdesentek izatera oposizioarekin, baduzun nolabaiteko Damoklesen espata zure gainean gainditzen ez baduzun, agian ez dela berriro iristea lan baldintzak azkarretara, baizik eta igual lanik gabe gelditzen zara hainbat urteak eman da gero. Horregatik batzutan hainbat interinoak, esperientzia handikoa dutenak eta daudela estresatuak, orain ikasi gainditzen ez badut ere ikusten badutela beraien burua, nolabaiteko aukerari gabe gero lan egiteko edo berriro hastea nolabaiteko lan kaskarrekin. Orduan, sistema hori noren alde jokatzen duela? Justu lehenengo aukera dutenak ikasteko. Lanean ariz bazara, gaztea, oraindik memoriarako gaitasun gehiago duzulako, ikasketak freskoak eta hola, azterketa memoristiko horiek zuretzako hobeak dira eta konpaginatu behar dutenak lana, etxeko lanzama eta gero ikastearena nahiko aldapagora egiten zaiela. Eta gainera, honekin gaitera presioa eta estresa. Orduan, benetan neurtzen, guk pensatzen dugula beste sistemak izan behar direla. Zarbidea ez dela izan behar bakarrik era honetakoa. Baizik eta badago moduan hitzak uztartzeko denen onurako izateko zarbideak, ez? Eta gainera hori, azkenean azterketa bakar batekin ez duzula kalitate hori bermatzen. Hori da, pentsatzea azterketa bat gainditu duzulako izan zaitezke oso irakasle ona, agian bai, eta agian ez. Baina hori dagoela parte bat, zure ezagutzak edo azterketa batean trebea izatea edo sorte ona. Hor baita ere
ateratzen dira hainbat bola, badira, bigarren hezkuntzako gaitegiak oso zabalak, 79 orokor batez beste 79 gaiak dira. Hoietariko ateratzen direnak denok ezin dutela, denak benetan menperatu eta ongi egin. Baita ere suertea dago faktore handi bat. Eta orduan, suerte izan duzulako eta agian azterketa brillante izan duzu naiz eta esperientziarik ez izan, egon zaitezke eskuratzen duzula lanpostua eta zaude aurrerago zerrendetan beste pertsonak baino lehenago zaude. Eta orduan, nahiko injustua dela, ez? Gu beti defendatu dugula, sarbide bikoitza. Eta ez izatea, bakarrik beti pensatzen dugu oposizio bat edo konkurso oposizio bat egin behar dela. Ez, daude beste formulak ere, nahi du merituen bitartez sarbideak eta hori onargarria izango zen, edo egitea alde batetik lanean ari direnentzat eta urtea daramatenentzat bide bat, eta berrientzat baita ere beste bidea, eta orduan hainbat plazak gorde batzuentzako eta bestentzako modu orekatu batez, hori izan daiteke bide bat. Beste bide bat izan daiteke desbinkulatzea erabat, elkarloturik ez izatea oposizioak eta zerrenden kudeaketa, esan nahi du, funtzionari izan nahi duena, gogoa, gaitasuna eta hola duena, egin dezala azterketa, eta batzuk, esan duzke, une honetan ezin du dedikatu hainbat hilabete honetarako, baina ni mantendu nahi du nire lana, eta orduan, baita ere, orduan ez izatea lotuta baizik eta zerrenda joatea alde batetik, eta sarbide, funtzionario izateko sarbidea bestetik, naiz eta gero baremoaren bitartez, saritu ere, oposizioa aprobatu dutenak, sari hori ematea, baliokidetasuna urte bateko edo 2 urtetako esperientzia. Batzuk egin dutela ahalegina ikasteko, primeran gainditu duzula, orduan baitaren merito bezala zerrendan gehitzen zaizula merito hori. Eta hori sistema askoz justuago izango zela. Hala ere, inposatu dutela nolabaiteko ikusmira hori, lehenago sindikatu guztiak hau batez kontra egon ginen, eta une honetan ez da berdin, batzuk defendatzen dutela araudia edo gutxienez modu horiek egiteko, orduan. Baina asko konen kontra azaldu dira asko. Dena den, orain, araudia inposatuko duela gobernuak, ez dituela kontuan hartu sindikatuen ekarpenak, benetazko negoziazioa ez dela izan, eta beti esan dutela ez zela epaia, dena sortzen dela epai batetik, epaitegi baten, esaten dutela, 2006ko araudia ez egoen justifikatua aldaketa, eta honengatik bertan bera usten zituela zerrendaren osaketa. 2006ko araudian, esaten du kontra geunde sindikato guztia, baina orekatzen zuela, ezen erabadez vinkulatua, baina orekatzen zuen esperientzia eta nota. Noaiteko egiten zuen mix bat. Horregatik esaten genuen, lehenesten dugula hori, orain dagoena baino. Naiz eta 2009 baino lehenago erabadez vinkulatua zegoen, eta hori denok defendatzen genuen. Eta orduan, honekin, orain esan dutela, hasiera batean esan zuten, ez du behartzen epaiak, baizik eta egin behar dugula, baina ongi justifikatua. Hora esan genuen, guazen negoziatzera, eta denon artean adostea. Gauzak aldatu ziren egun batetik bestera, eta gobernuak esan zuela, ez behartzen duena, ez da egia, hori egiaztatu dugula ez dela egia, gezur batetik abiatu gira, eta segurazki politikoki errezagoa dela, badakigula hezkuntza dagoela, oposizio guztia dagoela hezkuntzaren erabakin aurka. Elegite hori, nondik ateratzen dela epai honek, jarri dutela oposiziokoek. Orduan, horiek nahi dutela nola baiteko inposatu modu hau. Orduan, sindikalki, inposaketak momentu honetan, departamentoa dago beti bildurtuta, politikoki eraso bat, bestez gain, datorren egunero, ez?
ez? Horregatik nire ustez dela kokildu egin duela eta esan duela, bueno, epaiak izaten duen bitartean, ez dela justifikatu, jartzen duela berriro era honetan. Baina konsulta egin zuen, eta ezetza borobila jaso du. Zehazpi sindikatuak, maiz sektorialean gauden zehazpi sindikatuak, motibo ezberdinengatik, baina egingo den, edo argitaratzear dagoen araudien aurka, bozkatu genuen. Eta hala ere, aurrera jarraituko dute. Bosta sola zaiela, nolabait langileen ordezkarien iritzia. Nagusitu dela, inposaketa politikoa. Orduan, orain daukazuen sentimendua etxipena da... Gehien bat etxipena, gehien bat aukera galdua, zen une honetan benetan sinistu genuen eta gure sindikatuak bultzatu zuen, darama hilabeteak bultzatzen, esateko badago, aukera paregabekoa, aurrekoa inposatu zenuten, modu azkar batez eta negoziatu gabe egin zenuten, guazen orain benetan negoziatzera eta gustoko dugun araudia izatea. Hortartean, izan zen, baitare zerrenda bakarrareko gaia, hau dena baitare zeharkatzen du, noski. Hainbat sindikatuak ez zuten araudia, 2006ko araudia aldatu nahi, zerrenda bakarraren mehatxupean, eta badaude batzuk, euskera eta gaztelania ez batzekoaren aldekoa. Hala ere, zerrenda bakarraren gaiarekin modu ezberdinez ulertzen dela, modu arruntean, eta gu planteatzen genuen, orain aldatu diogula izena, zerrenda integratua hobetu lertzeko, baina benetazko zerrenda bakarra da gu planteatzen duguna orain dela urteak. Eta izango zera, jendeak baremo baten bitartez ordenatzea, baina ez espezialitatea eta hezkuntzaka. Bakarrik, gehien bat haur eta lehen hezkuntza, irakasle gehiene badutela espezialitatea bat baino gehiago eta ezagutzen dituzte hizkuntza gehiago ere. Osea, ez bakarrik euskera eta gaztelania, baita izan daiteke frantsesa, inglesa, alemana eta bar. Orduan, aukera izatea modu ordenatu batez, eta hautatzeko garaia lanpostu bat, zu baldin baituzu boskarta, hiru espezialitate eta bizkuntza, izango dituzun aukera gehiago bat duena baino, eta baino, eta zazpi duena gehiago. Nahi dut kontutan hartzea, hori bai da merituta kapazitatea, izan nahi du. Hor batzen dela, ordenatzen dela esperientzian, ikastaroak, eta gero gainera, bakoitza badituela, zertarako balio du. Nahi du, pete izateko, edo general aurrezkuntzan, eta gainera badaki, alemana, euskera eta gaztelania. Logikoena izango litzateke. Eta orduan, ezen gainera izango, pentsatzea, bakarra dela, euskera eta gaztelania batu, ez. Dena batu, espezialitateak eta hizkuntzak eta modu honetan bakarrik benetan merituen baremo bitartez ordenatu. Eta merito horretan sar daitezke esperientzia, baina baita ere azterketa bat aprobatua izatea. Baina logikoa izan arren, eta nire ustez badaudela, hainbat sindikatuak ez dutela onartuko gehien bat batzen delako gaztelania eta euskara. Zerrenda horretan, izango baliz bakarrik, gaztelania, frantsesa eta alemana eta txino, ez dago problemari. Problema da baitare integratzea horretan euskara. Eta talde politiko batzuk justiz kontragongo liratekela honengatik. Aurkeztu dugunean proposamena hori parlamentoan edo non edo zentroetan erabat logikoa. Gertatzen dena daudela aurreiritzi euskarafobikoak. Eta horregatik nire galdu dugula aukera, honetan modu lasai batez benetan pentsatzea ez aurre iritziaz, ez ideologiaz, baizik eta pentsatzea zer den hoberena eta justuena irakaslentzat, eta ikaslentzat ere, porque azken finan prestatuak eta esperientzia duen irakasleak badira bere lana egingo dutela hobeago, eta horrek ez du zaiesten, edu kentzen ez da ere, jendea esperientziari gabekoak pizkanaka sartzea eta aukerak izateko esperientzia izateko. Baina, orain ze panoraman daude, inposatuko dute,
ze panorama duten azterketara aurkeztuko direnak edo interinoak oro har. Batzuk oposizioak ez dituztenak, honetan, bere espezialitatea atera ez delako, mantenduko dira berdin-berdin dauden bezala. Baina oposizioak dituztenak goiti bera aldatuko direla zerrendak, antolatuko dira araudion berri honen araberan. Orduan gainditzen dutenak azterketak izango dira lehenengoak eta gainditzen ez direnak baremuaren bitartez joango dira beraien atzetik. Eta beldurra dago, begia da, beldurra dago, naiz eta batzuk, iz egitea denontzako kaltegarria, ez, ja 2009tik aurrera lehenago zegoen interino mugimendu oso potente. Oso potente denok lan egiten zuten baldintza duinen alde denok batera. Eta argi zuten modua zela ez egoen lotuta oposizioekin, baizik eta zerrendak irekitzen zirenean aukera gero eta lan hobeak izateko eta zen bizka bat eskaloiak igotzea. Baina 2009tik aurrera lehentasunezko zerrendak ezarri zirenean batzuei eman zieten bultzada bat aurrean jarraitzeko. Eta egin ordez, eskaiera maiaz maila ego ordez, aprobatu zutelako, pasatu ziren askoz aurrerago beste batzuk baino. Horiek orain pasatu dire urteak. Eta egon dira privilegio horrekin egon direla aurrean. Eta orain privilegio horri eutsi nahi diote. Eta horiek dira batzuk. Eta horren nahi dutela, ez dugu lehentasunezko zerrenda, nahi dugu, baina kontutan hartzen badugu baita ere, guk izan genuen nota orain dela 8 urte. Eta baita ere, nure nota, hobea baldin badago orain lortzen duguna baino, kontuan izatea aurrekoa ez oraingoa. Zilegia da, justi zilegia. Beste batzuk dutela, nik ez nintzen aurkeztu, oraindik lanean ari ez nintzelako, baina esperientzia gutxi dudan, eta orain aprobatzen badut, jarriko naiz besten aurrean. Orduan nahi dudana dana, lehentasunezko zerrendak izan, baina bakarrik kontuan izateko oraingo nota. Eta hauek daude hauen kontra. Eta beste batzuk, igual daramate 20, 20 piko urtetako esperientzia bakarrik izan dutela oposizio bat edo bi aukera eta ez dutela gainditu edo ezin izan dute aurkeztu edo dena delakoan, badutela kriston bildurra une honetan bere esperientzia kontutan izatea eta gelitze azkenak eta agian 50 piko urtekin lanik gabe gelditzea. Eta hori gertatu zen aurrekoan ere. Ez, jendea, ia jubilatzeko adinarekin, gelditzea lanik gabe. Horan, iz egitea interinoz, izango baliz bezala kolektibo bakarra, ez da erreala, baizik eta esatea denok batzen gaituela batzen gaitu interinok eta funtzionaria direla murrizketeren aurkako borroka. Hori batzen gaitu, zergatik, murrizketekin amaitzen badugu lanpostuak horren eragin zuzena dela lanpostu gehiago izatea. Eta lanpostu gehiago izaten badugu, denontzako lana izango dela. Hori da batzen gaituena. Baina bestea, zu borrokatzen baduzu, nire nota kontutan hartzeko eta ez nirea edo ez batena honekin ez goaz inora. Horregatik da oso panorama aurrera begira tristea, porque nola batzen dugun. Alde batetik zerrenden kudeak eta nahi dugunak bereiztea logiko eta justua iruditzen zaigulako. Baina gu beti esan genuen prest gaudela negoziatzeko edozein gauza hobetzen duena duguna. Naiz eta geurea ez izan. Badakigula gure ez dela uberena, baina hala ere zerbait hobeagoa eren bila joten bagara beti negoziatzeko prest. Baina problema izan dela ez dela hobetzen, baizik eta okertzen. Eta mobilizazioak egin ditugu, Esteilaz eta Elak. Batera, gure proposamena oso antzekoa dela, edo ia berdina, eta modu berean ikusi dugula, eta oso arrakasta gutxi izan dugu.
Eta beste aldetik, beste mobilizazioak izan direla sortu den plataforma. Baina plataforma horretan izena eman dutela edo informazio izateko jende pila, baina ez dakitela zer defendatzen duten, eta enteratzen direnean haserreak eta izan dira ere, batzuk sortu ziren bere interesak defendatzeko, guztiz zilegia dena, baina gero egiten dutela kolektibo handi baten izenean eta hori ez dela erreala. Izaten dizudan bezala, kontatzen dudan bezala, interesa kontrajarria daude. Eta tamalgarria izan da, entzun dugun gero mai sektorialean, kontseilariari esatea, nik kasu egiten diet plataformako hainbat eskakizunei, zuek ez dakizuela defendatzen beraien interinoen interesak. Orduan, desmobilizatu dute, azken finean mobilizatu ordez, desmobilizatu dute, banatu dute eta gero desestatu dutela sindikatuen rola. Orduan, orain, honen aurrean berriro bilatzeko bide egokia berformulazio bat izateko, orain, bataia, gudaia galdua dago. Hilabete bat barru, 15 egun barru izango dugun araudia, izango dugun Nafarroan izan den araudi kaskarrena, eta noiz irekiko den aukera berriro horretaz hitz egiteko. Lortzen ez badun, geure artean adostasun minimo bat esateko araudi hau honen kontra geunden denok, eta orain dugun proposamen batu bat hori ordezkatzeko, ez da irekiko bidea. Eta gu pentsatzen dugula gauza asko gertatu behar dira Nafarroan, benetan beste aukera hau bezalakoa izateko. Bueno, argi pixka bat ikusteko, hala ere, azkenean hori, gaia kalera ateratzeko zuen aldetik, oraindik mobilizazioaren bat... Pues ez dugu aurre ikusten, une honetan pasatzen ari da, beti araudi bat izan behar dela txosten batzuekin lagunduta, txosten ekonomikoa eta baita ere impacto de género, eta horretan dago, eta segurazki boletinan egonen dira urrengo astean edo bi astetan, orduan zoritzarrez, amaitutzat ikusten dugun bidea. Gure legiteari oraindik erantzun ez dugu, baina zer gertatzen dena, oso ibilbide motza duela kontatu dudan bezala. Ni hasiera itxaropentsua ginen, porque pentsatzen genuen irabaziko genuela. Hori saldu zuten izango zela. Gu pentsatzen genuen irabaziko genuela, benetan ezin duzula deialdi bat egin indarrean dagoenean araudi batekin esan ez izango dela bestea. Da nolabait jendea itxu-itxuan sinistarazteko egingo dena hobeagoa dela edo auskalo, benetan legalki ezen izango, baina kasazioaren epaia deseustatzen aukera elegitearen aukera, gobernuaren elegite aukera mantentzeagatik, bere elegitea zela mantentzea, orduan zentzu berean. Orduan ja zentzu gabe gelitu zen. Ezin denez da izan araudirik gabe egon. Orduan, benetan pentsatu berez egiten bazen, eta hala pentsatzen genuen, epaia izatea, demagun, uztailan edo irailan ja prozesua martxan zegoenean, orduan edo nork behartuko luke mantentzea momentuz gutxienez araudi hori. Eta orduan aukera izango genukeen, esateko ez du zentzurik orduan, amaitzea prozesu hau, goazen berriro konsensuaren bila eta jorratzeko beste bide bat, lortzeko araudi konsensuatu bat. Baina izan zen benetan esaten den bezala txarro bat urotzez, ez? Gainean. Eta orain ez dut, kostatzen zaigu onartzea, orain horren aurrean dutena orain interinoa dela araudi hau.
kostatzen zaigun onartzea. Eta gainera ez ikustea bidea edo argi bat, izateko, izango da provisionala eta gutxienez datorren urtean izango diren aukerak edo ez dugula ikusten. Gutxienez legealdi honetan aldaketak izatea. Saiatuko gara berriro, nola ez? Gauzak aldatzen ikusten da, aldatzen dijoaz, okerrera, hobera, urteen arabera. Baina zaila da gai honekin oso korapilatxoa dela, porque pertsona batzuk sartzen diren araudi batekin, baita ere gero ez dutela araudi hori bere onerako baldin badago ez dutela aldatu nahi. Orduan, gero eta kolektibo gehiago talka egiten dute beraien artean, eta egia dela interinoen araudia modu batez artikulatzen bada beste batzuen kontra dago, orduan oso zaila da. Hor gizartean dagoen arazo bat dago hori, normala da bakoitzak hori bere zilborrari edo bere buruari bere. Baina azkenean lehen esan duzuna, guztien hobekuntza edo garapena bilatu behar da. Baina hau dala gizartearen arazo larria. Gure artean konpetizioan sartu bai. Konpetitzera, eta problema dagoela baita ere konpetitzen, aritzen direnak, da azkenean bizila hil, edo lan egin edo ez lanik egin, askotan dagoela biziala hil baita ere, elkarren kontra jotzen badute, zer erakutsiko dietela gero ikaslei? Lehia dela garrantzitsuena. Bai, eta norbait irabazteak bestea galtzea dela. Bestea galtzea dela. Eta orduan, justu, hezkuntzan aldarrikatzen ditugun elkartasuna, taldeko lana, kooperazioa, ze garrantzia, ze balioak eman nahi dizkiogun ikaslei, holako araudiekin, justu kontrako efektua elikatzen ari garela. Irakasleak direnak, edo izan behar direnak, balore zentrala ematen diola, merito eta kapazitatea hori baldin bada, orduan ezintasunean daude beste baloreak lantzeko ikaslekin. Hori da, gutxienez gure ikuspuntua. Oan, aratago doala, ez dela bakarri, ze gatazka dagoen une honetan araudi bat, batzuentzako onuragarria dela eta bestentzako kaltegarria baizik eta baita ere, azpian zen nolako jendarte eredua erakusten ari gara. Eta hori hezkuntzatik ere aldatzen da. Hezkuntzatik. Zirkulu bat da. Bai. Maia, eskerrik asko etortzeagatik. Eta pena ematen ditu, olako bezu eskorrarekin amaitzea, baina, hala ere, mila esker zuei aukera hau izateko. Bai, eta honik ere azkenean, aserrea sorrarazi dezaketa horrek jendea mugitzen du, azkenean horretarako gaude, ez, gauzak aldatzeko. Edo gutxienez, hausnarketa bat egiteko, eta baita ere elementu askotariko arazoak hor mai gainean plazaratzeko, eta bai. Bai. Eta ea gizarte hobe bat lortzen dugun. Vale, mila esker. Hurrengora arte.